Txorien eta rock, eguerdion eta ongitorriak gurera. Hemen txarekin zuzendariak guri bronka botatzen izan, beltzez gaudelako, baina gure gaurko lehen errezetak beltzarekin zeukan zerekusia, baina ez dauka. Alezek ez dituzten. A ber, bere zin behar duguna txoko eta gamba fideua beltza, orzo pastarekin. Pasta berezi hau, orzoa dela, arrozan itxurakoa. Baina, esan de, ez gaur rondo, fideua ingo du, ni gauza beltzoiek eta ez ezit. Bueno, da beltza, ero ez beltza, nahi baduzu, ez daukat arazurik. Tintarik ez dio botako, eta fideua normala inaldugu. Edo beltza, gaur beltzaz gatu zenez? Bueno, erabakiko zu. Bueno, erabakiko du. Kontua da lehen errezeta hau izango dela, holako fideua bat ingo dugu, pasta berezi batekin, baina bestela laniteko modua berdina izango da, eta bigarrenik, bitelik, zer rekarriko digu? Nik egingo ditut zerra batzuk, kurri erara. Epa. Bai, holan errezeta berezitza, eksotikola eta egisa da hemen txorien kurri pila baten ditugula, baina zerbanak inoiz, beraz gaur eingo. Oso, ondo. Bueno, baz gaitezen lanean eta lehen errezeta horrela joango da. Gamba burua baliatu salda bat ingo dugu, gorde ingo dugu jarraian. Gero, gure paella ontzian, orzoa frigituko dugu, eta gero iragaz ingo dugu. Olio hortan, barazkiak erregosten jarriko ditugu. Gero, txokoa txiki moztu, eta hau ere erregoziko dugu. Tomatea birrindu, gehitu lapikora. Piperrautza botako diogu, gero, orzoa botako diogu bertara, saldarekin busti, eta labean, 5 minutu 200 gradutara izango dugu. Bestaldetik, bitartean, olako maonesa bat ingo dugu, baratxuriarekin eta limoiarekin, eta orzoa ataratzen dugunean, gambak bere gainean jarri, 2 minutuz bere beroarekin egiten utzi eta zerbitzatu maionesa horrekin lagunduta. Hau esan da, az gaitezen lanean. Lehenbizi hemen zuritu ditute gure gambak eta dena, hemen daukat, enako ez zurek esaten. Olako pastilla bat daukan hor. Eta orain, gamba hobetu ingo dut nik. Berez, izango da, berez, oinarreixaran aragizalda, ez, pastiakoa, baina aragixana zan. Bai, aragixana. Arainana, eta ontxe gambak. Eta ez da aplikatu hori, benetan zate izuet. Eta oin, bestaldetik, hemen ingo duna, frigitu ingo dugu fideuak. Hori, ikusiko dugu, hainbat errezetatan fideuanak sartzen bazate, ikusiko duzue, lehenengo txigortu iten dituztela, frigitu ingo dituztela. Horrek izan lortzen dugu, bueno, kolore poli bat emateaz gain, gero fideuak zurgatu ingo dugu salda, baina ez da geratuko biguna eta purtu eta izango du, gorputza izango du frigitze, hori lortzen du frigituta. Ez paduzu egiten berdin da, baina egia da, puntua ezberdina dela frigituta, ero ez frigituta. Eta ingo dut, hemen orzoa frigitu, gaurko pasta berezi hau, eta gero iragaz ingo dut, olioa berri hartuko dut, eta gero jungo naiz hemen, barazkiak, gainerako barazkiak erregosten. Hasiko naizela bitartean, hau berotu bitartean, kipula txikitzen, piper gorria txikitzen, piper berdea txikitzen, bueno, aurreratzen lanak esaten dana. Hori da, eta berez, normalean fideua fideoekin egiten da, hor badu zenbaki desberdeixak lodieran arabera, baina guk kasunetan erabiliko orzo pasta dala hau. Orduan, orzo pasta da, semolinakin egiten dan pasta bat, Italiatik dator, eta herrialdeen arabera izena bebai aldatu itzen da. Adibidez, Italian, berez, risone deitzen jako. Risonek, badauko arrozakin zer ikusila, ze forma azkenian horrena da, ezta? Grezian, Turkian eta Txipren, kitaraki. Kitarakia, bai. Kitarakia. Eta Frantzian, Loren eta Proventza inguruan, bertan deitzen da, pepinetz edo riuel. Berez, badauzka izen desberdina, baina eskenean hau da, pasta bat, arroz itxurakoa. Eta hau asko erabiltzen da, Euskal Herrixan, sukaldaritza tradizionalean ez, baina badauzontxe, olako, pintxo eta bernaketa itxe itxustela, pintxoak. Adibidez, Donostin badau bat, itxen da bela, Idiazabal risotto faltsua. Eta pasta hau erabiltzen dute? Hori da, eta pasta hau erabiltzen da. Orduan, hau, normalian, gaur egun supermerkatu handixetan salgai dau, denda espezializatutan, eta geronik, olako denda arabiarretan eta bebai ikusi izan. Holan salgai. Berez, aukeria badau, eta bestela, errezeta berdina jarraitu, baina fideuekin. Baina, egisa da honekin, puntu bat emote dutzela. Adibidez, Italian, orzoa erabiltzen da bie, olako, risotto antzerako bat itxeko, kakotxen artean, baina risotto izena eramatiaz aparte, da orsoto. Orsoto. Ze orsoak inaiten dabe. Hemen zigorrak egin zain, kinoto, bebai, ez? Kinoakin risotto bat. Nik inoen? Edo nik, igual nik. Eta bai, ez dakit, aukera desberdinak
sukaldaritzan, eta gaur, ez dakit, fideua eta orzon arteko ustartzia ez dakit zein izango zen. Fideua baina, bueno, pasta, ez? Nik egia esan, guk askotan erabiltzen du, etxean askotan dauko, eta fideo sopa iten duanean, pasta honek egiten dut. Etxean gehiago fideoa baino hauek izate ditut. Ze denbora berdina berdu, 5 minutu egosten, gutxi gora bera. Eta umei gustatzen zaie, gaina gero jateko garaian da, oso komoda, egin izan dut, pasta entzalada bat, honekin, baita ere. Eta jateko, koiarakadaka jateko, erreza dala esan dezago. Bada aukera bat. Bueno, esan dagoa, hemen, fideoekin berdina egiten da, hartu, frigitxu pixkat, holako kolore gorriska bat emango diogu, eta gero iragazingo dugu. Eta olio berabiliko dugu gero, hemen kipula, piper gorria, piper berdea, baratxuriak, eta hau edanak erregosten joateko. Bai, hoixe da. Eta hemen txe, kosina honetan, dana erabiltzen dugu, ez? Dana aprobetxatzea hori izaten da normalian gure helburua. Eta horregatxe zigorrek, hemen, hori krustazioen, burutsuak. Kipula ez dudan bertara botadu baita, puntak. Hori da. Ze, azkenian, bakitzu zigor zenbat ondakin botatzen den pertsona bakoitzak urtean. Zenbat? 122 kilo elikagai ondakin. Ostra, bada, eta lastima da, ze guk hemen gure arau erotxorienen bada, ez? Dana ez botatzea zer da, dana berreskuratzea, ez? Bai, hori da. Eta azkenean Euskadin IOBek, dala, Eusko Jaurlaritzan ingurumen jarduetarako soziedade publikoak, ekimen bat atara dauz, aurten, aste honetan, da, hondakinen prebentziorako Europako astea. Eta orduan, eurek atara dauen olan, esaldixa edo aste honetarako da, elikagaiak xautzea gustu txarrekoa da. Berez, bai. Eta, hainbat proiektu eta badabi sortzen inguruan, eta lehen esan dotzut, 125 kilo. Badie, pertsonako? Pila bat. Pertsonako. Bai. Eta indabe gaina ikerketa bat, hori munduan zier dauen media bat, baina indabe ikerketa bat Euskal Autonomo Erkidegoan, eta hor, botatzen die 254.000, 972 elikagai ondakinen soberakin, horrek ematen dau pertsonako 111 kilo, eta normalien izaten da etxietan, merkataritzan, eta olako ostalaritza eta kafetegixetan eta. Pasada. Bai, horregatxik, daukotzu hementxe QR bat jarrikotzu egu, altzari esartu IOBeko webgunean, eta bertan emangotzue, gomendio desberdinak. Azkenean, gomendioak beti esaten duguna, zentzuzkoa diela, etxean daukaguna, hori, aprobetxatzea, menuak aurretik antolatzea, holan, zerrenda batekin joateko dendetara, merkatutara, eta jakiteko zer erosi biosun, holan, zehatz mehatz, eta gero, nik hori ja, gehitza dutzueten zehose, ez lotxatzeko, jatetxe batzutan soberatzen dien janarixak, horre gero olako taper baten eskatzeko etxera eramateko. Hori bera, eurak bebai nahi daue, eta nahi xau daue eurak bebai. Bai. Beraz, honekin, hori, ikusiko ditugu jarduera desberdinak, aste honetan. Bai, eta Patrik esan duen, ziur gehienok, zuek horra aurrean zeudetenok, arau hauek jarraitzen dituzuela, zentzu duen adira, egunerokotasunean, hortara oitxuanak. Baina, ez dago gaizki gogoraztea eta ez botatzea zer, mesedez. Hori da. Hau itzalin jatzu, esan? Orzoa, hemen, txaldin du? Bai. Bizta dana eta funtzionatzen du moduan. Txaspira jarri hotzut. Bale, oso ondo. Hor, dagoeneko, gure pasta frigituta. Hemen batzuk labean ere egiten dute, txigortu egiten dute. Hemen, kipula bota dut, oin piper gorri laurde batekin nahikoa izango da, piper berde ere erdi batekin nahikoa izango da. Oso ondo. Eta hauek, baita ere, txiki moztu eta erregosten jarriko ditugu. Hemen, kipularekin bat, eta ero, baratxuri ere botako du. Basigor, beste ikerketa batekin natorkizu. Zu ziur zauz horrek erosi dituzunak gambak dien, euneko ziur zauz? Bai, galdetu inien, eta beraiek esan zidaten, bai, gu gamba gara. Eurei galdetu. Bai, noski. Osa, arrain eguikuak, freskoa zien. Hau da, nahi dut esan, izostuan agian, ero kaja batean datozenak ero agian sartu aldeate, baina hola, ikusten baitu freskoak. Eta ikusten dut, badakit gamba direla. Baina ziur nago, bati baino gehia hori, olakoetan, hor saltzen dute, paella mixa. Izoskuen atalean eta olakoetan.
Eta nik, auskalo, zer daukan horrek. Ba, hor, aprobetxatzen da esartzeko inobesek janez nahi ditun gauzak, ez? Bueno. Ze horrek, batzutan nik eskati ditut frutule horren honen mixak, eta hor etortzen dien hor txitxirioak, horrek zeinek nahi ditu. Hor sartzen dabe, ezin dituztelako Baina, Patri, jarraizten dituze, bestela saldu. zure gomendioak, oindala gutxi bota dituzu, gomendioak ez dute botatzen ezer, eta norbaiti sartu egiten diote. Txitxirioak hobeto holan erregositxa da koiaraken jateko, gixatuak. Bueno, berez egin daue Madrileko Unibertsitate Konpluteseko ikertzaileek horako ikerketa bat, eta ikertu daue 3 krustazeotatik batek 3 zuritzen dotzula. Osea, ez da jartzen duena, saltzen dizutenean? Adibidez, basuk ikusten baituzu, ez dakit, otarrainskak, gambak, ez dakit, kizkirazarrak edo, ikusten baituzu, zuk bakitzu, horre diela, ez, etiketa irakurtzazu, da zatozu, bueno, ez toztie gezurra esango, askok, txarto dauz, 3tik bat. Ostra, pasada da, pila bat. Erena da. Bai, ia erdia. Orduan, ez dakit segatxik izango da nau, imaginatze dut, diruetekin gehiago bat arateko, edo, baina normalean, kontu zibili bidala honekin be. Konfiantzazko arraindegira joaten basari ez da gertatuko, baina normalean izaten da, horako produkto industrialetan eta. Hau da, eroste dituzunean, zigorek esan dauen honek paella mixak, eta honek otarainxak olan, poltsaka da hondi baten olan izostutak, edo gambak, gambak normalean garestixagoak izaten dio, orduan, igual, otarra eske bat edo sartuko zuet artean, hartu dituzte eurak ikerketarako 85 lagin, eta 19, hortatik 19, sartu eusan. Jarritxa. Beraz, pentsatzeko kontutan eukiteko zerbait da, ez? Bai, eta kontutan auki, zigorrak esan dauen, hori normalian 0 kilometrokuak edo kontsumitzen baituzue, edo freskuak, hortik, Ni pentsatu nahi du freskoan junda gure arrandegira, ez, gure... Nik enaukan honen berri, Nik ez da. Urrengoan, begi gehiagokin joan biko gara lekutara, da ikusi. Piper gorria, piper berdea eta kipula erregosten, berakatza bildur gabe, 2 atal eder barrura. Ikurriña, alegia. Bai, hori da, bitu, ze polilla eta zeu zaintzua. Txokoa, hemen daukat, txibia, ero txokoa erderaz, sepia. Ingo duana, ataleta moztu, zati txikitan, eta kasu honetan onena izango da, gu gaur ingo duen, esan dakoa, fideua da, azkenean, paella bezala onartzen digu, guk nahi duguna, hemen aragiana, inaldugu, itxaskiena, arrainena, barazkiena, zuek, eskura daukazuena, ero gustoko duzuena. Hori da, eta gero, janarixen prebentzioan hastien gauzela, etxeko soberakinak bai alditzu zuela erabili, hau itxiko. Hau dakotzula, eta gero dakotzula ez dakit, kuiatxo bat edo, kuiatxo erdi, limoia erdi, bai, hor egoten da beti egoten die, oskaiutan beti egoten die gauza berdiak. Bai, gure etxean... Gure etxean gure zukaldetan hemen txorien, bai, aukitza ditugu, ez? Horre, limoiak, adibidez, hori erabili dozula azala bizkotxo baten dago, da hor dakotzu astuta. Gero hori, puntatxuak, nik ez dutena puntatxuak, barazki puntatxuak. Horre bai, bitxu, errezeta honetarako, aprobetxa baldo zuen. Zer esan bizenun? Ez, gure oskaiuan... Hau berriz, itzaldu gatzu baina? Ez, nik itzaldu, ez du nahi jakillo irakite, ja, sustantzia badauka, horre, gero izango da, momentuan iragaziko dut hemen gure fideua honen gainean, eta listo. Aurrera. Bai. Oso ondo, itxura goxua, usain politxa, eta, erreztakin jarraitzen dugu. Nik ekartza dutzuten moda berri bat edo Amerikatko estatu batuetan eta Europa... Zein da? Igual interesako jatzu, Bai. Badauz, sukaldari ospetsu asko, izena daukiena, ez dakit, ospetsu bilatu dienak, urtietan, jatetxietan eta lanien, eta inobesak ez da gura jatetxietan lanien jarraitxun nahi. Itxin dituzte beraien eta oin zer... Itxin dituzte, karo, esaten dabe, behitxu, ordu asko die lanean. Jende asko kudeatu bihar da. Matematika asko inbia die, irabazixak eta etekinak ataratzeko. Ointxe, karo, dana garestitzen da. Eta, badauz hor, zalantzak. Kostuak igo indielako askotan. Bai? Eta gero, karo, egisa da, zuk, jatetxe basabaltzen bozu, dirua irabazteko, bieko zu 5, 10, 15 urte. Gitxitxu hau, hainbeste. Olako margenakin?
Bueno, bost urte. Inbertsioa berreskuratzeko. Bost amar. Venga, ba. Venga, bost amar. Eta horregatxik, askok, Nueva York bezalako... Eta zer egiten dute? Edo zertara lanean jarraitu beharko dute, Gure moda jarraitu da, telebistan lanean, liburuak atara, publizidade kampainak egin, bizontxe, euren sukaldaritzako produktuak ataraten, produktuak kosinatzeko, eta mantalak, sartakinak, da olako gauzak ataraten, konferentzia gastronomikotan eta parte hartzen, olako show cookinak eta itxen, azkenian, esaten daue, lana lasaiagoa da, hobeto ordaintzen da, eta, lagun baten esperientzia kontatu, berak esan zen, berak pausu hori eman zuen, esaten zuen, ostra, egia da, ez da, zerbitzuko hori, tensio hori, 2 ordu horiek eta horrek jendu ditut, 3 ordu horiek, baina sartu nahi zain, 11.000 fregautan. Zegoin jun honean, bestera, hau, ez da gizer, eta sukaldea, lehen zure jatetxe eta hori kontrolauta daukasun, ingurua da, eta lantaldea da hori. Baina beste honetan, ez dakizu zer aurkituko zu juten zanean, xokuki matematea ez dakin nora. Ero ez dakizula, hemen eskatzen dizutela, ez dakin noen etxera ematera, holako baskari berezioa, karo. Tresneria, gauzak, ez da izan, buruko min ezberdinak. Hori da nik uste dut, bakoitzan izaeran arabera, egisa da, jatetxe batek lan asko ematen dauela, langile basara eta ez jabia, ziurrenik, astelen edo martitzen aukiko zu libre, da aste burutan gutxitan, igual hilabetian behin edo 2 hilabetez behin, baina behintzat errutina izango zuk esaten dozuna, ez? Aukitzen bozu, aste baten xokukiman Madrien, beste baten ez dakize, beste baten aste osoan etxien, ez dakik konferentzia bat prestatzen. Liburua tiratzi behar bazu, eta eskai, liburua aurkeztu behar da ez dakik noizko, eta, ez? Karo, olako bizitza bat badin baukatzu, errutina, ez dau inondik inora. Ze, aste danak desberdina di, orduan, zu izaten bazara, rutinan maitale da, holan, oso ordenaua, hori ez da zurekin etorriko, eta alderantziz, leku baten lan itxia, eta bakitzu zure ordute gisa hau dala, eta naiz eta gogorra izan, eta gero beti gabiz izaten da, nik hemendik beti aldarrikatzen dut, ostalitzai beti izaten zago, eske, lan gogorra da, ordu asko die, baten bai izango da, Euskadi industriala da, eta fabrikan bai orduak botaten die, lana gogorra da, eta beste hainbat lekutan, Beraz, hortxe hau bakoitzan aukeria. Nik egia da, beti esan da, ostaleitza oso lan moduan gogorra da, baina ni ezingo nuk, enaiz imaginatzen nire burua ordenagailu baten aurrean egunero 8 ordu, ero makina berdinean aurrean egunero 8 ordu, nahi dut esan nik behar dut, ez dakit zer ingoen beharko gunean, hau betiko ez tala izango, baina zerbait non gauza ezberdinak egiten. Erritmoa, apurat kaina apurtxoa. Bai, ez beti berdina egiten, enaiz, nik lagunei, eta zuzeitu zu, ez, nino, 8 ordu, makina den aurrean pieza bat hemen hartu eta hemen usten, esate bat, hori, egunero, eta txirrina joten dut, eta utzi dabe moduan da martxatxea. Ostra, zagin, hortako bali mea, eta batzuk nahi hori nahi dute, Hori da, esan duzutena, izaeran da azkenian. Baina argi dau, sukaldari danak, hori, telebistako izar, edo liburuak idazten, edo publizide ditzen, sartzen badie, jatetxiak nun geratuko di, gero behar ditugu, ez? Desagertu ez dien, desagertuko, baina, pena emoten dago, ez? Base, jatetxe beti ongo dila, Patri. Beti ongo dila. Bueno, txokoa barrura, eta orain, tomate pare bat, ero tomate saltza nahi izan ezkero, ingo itxugu hartu, birrindu, horrela inda azala eskuan geratzen zait, eta bertara jongo da txokoa behin errogozi danean. Eta hau eutziko du, piperrautza, eta listo, ja, pauso gutxi geratzen zaizkiko hemen. No bitxu. Bueno, ez da martxan doia, goxua, eta egisa da, jatetxeak ez diela desagertuko, baina telebista saioek jarraitzen badaue, eta, bueno, guk, egingo golan, holaxe, ez atzamarra gurutzatu, txorienek, urte asko jarrai, Balio du horrek, atzamarrako lan gurutzatzen, eta... Bueno, ez dakit, zehose, fedea ez da inoiz galdu behar. Baina, honek jarraitzen daben bitartean, azkenean errezetak bebai, aldozue etxian egin, praktikatu, eta bidali, eite, txoriene, abildua eite.eusera, seguri gustaten gaku jasotzia, zuen iritzixak, argazkixak batzutan, behitu errezeta hau etxian egin jot, ez dakize da, hori guri gustaten gaku asko, beraz, urbildu zaitxeze da eizu,
Horretako gaudeko hemen. Jenteak, erreakusteko, zui entretenitzeko noski, baina mesedez gero kozinatzeko. Guk nahi du jenteak kozinatzia, etxian kozinatzia. Nik esan dut, hau, sukaldari famatu ekitzen da bela, baina zuk, hola nahi zinon. Michelin izar baten egon zinen kozinatzen. Eta erokateineko enpresa batera pasatu nintzen, umei eskolan. Eta gero telebistara etorri zinen. Baina hori pausua izan zen, kasualidadez. Nik enitzen jun hori bilatzen ero, zenitzen, esfamatua ez ezer, kastin bat. Kastinera aurkeztu zinen ba. Bai, kastina aurkeztu nintzen, zezoztetu, berda, eta nik uzen, ez daukat ezer berik egiteko. Egin gau. Eta jungo naz, gaina langabe negoen. Ni orduan, hona etorri nintzenean langabezean egoen da. Esan nuen, bueno, langabezean, enpresa baten kurrikuluna bota berri, frogak egin berri, leheneko lan egunean enpresa horretan nire semeeki jaio zan, hau da, utzi nuen ere bikotea umea hola zokala jaio berri, eta goizaldeko 3:00 lanera joan izen esaten. Parkatu, aite izan naiz, badakin lehengo eguna dala, baina aurreatzen lagunduko izue pixkat, eta gero bikotea gana joan behar dut. Hori zan, ostiral batean. Eta esan zen, holan gatu ziren, holan esaten moduan, holan azten gara. Ondo azten zara, eta nahi, baina astelenean etorriko zara, ez? Bai, etorriko niz astelenean. Osa, bertan etzauzen, aitatasun bajaik eta holan etzauzen? Ez, astelenean lanean junitzen, egin nuen hemengo, zan da, txorieneko, froga, gure zuzendari txite agurgarri, zoragarriak deitu zian esaten hartzen indutela, eta hurrengo honean lanera joan nintzen esaten, bueno, agur, uste, egongo nahi segun batzuk, zuek norbai bilatu arte, ze hurrengo astean, ero bi astetara azten nintzen txorienen, zuek norbai bilatu arte, egongo nahi hemen zuekin lanean, baina banoa, eta esan zeten, bakizu hemen ezaitugu laino izartuko, ez da. Baina, horrelako aukerak bizitzan behin etortzen. Hori oindala, zemat, 10 urte esan zotzuen. Oindala 10 urte. Igual ja damutuko di erabakixez. Ez dakit damutuko dien, ez da buena dau. Esaten da moduen, xauena xau. Hoi da. Bueno, hemen, utziko dugu pixkatoin, tomatea lurruntzen, eta behin, tomatea lurrundu danean, etorriko gara, segero azkenean izango da, nahi dut, maionesa bat nola, ingo dugu, aliolia ez da izango da limoi eta baratxuri maionesa bat, baina nahi duana da hori, labean dagoen bitarteaz, labean bukatuko dugu gaurkoan, 5 minutu dauzkat, baingo maionesa, eta gero, gastatu eta xe. Eta jan. Segi gurekin. Bai, jan, hori da garrantzitsua. Ari zaigu, pixkenak hemen karamelatzen, hau da, itxasten, eta orain, piperrotza, gozoa, Piperrotz minik ez? Minik ez daukau sukaldien besta. Bai, badaukagu, baina handiagoa dana, txiki-txikia, badago ratzen dau poto oso bat. Bai? Bai, zuk erabiltzen duzun hau piri-piria. Baina ez da piperautza ketua pikantia. Pikatzen du pila, ba? Bai, baina beste gauza bada. Piri-piri. Bai. Pikatzen du. Bai, pipermina. Beltza nahi izango baino nahi hau, tinta, saldara botako genuke hemen. Azkenean erabaki dozu ezetz, kontuz. Epa! No sei. Ontxe barrua da, Bai. Erabaki dut, zuzer esaten zu. Patri, gehien jaten dagoena alez da. Bai. Orduan, respeto bati berari bakarrik, ez? Ez zako erpegi sekartotzen. Esaten moduan, kiba? Bai, bera da gehien jaten da. Bueno, salda, normalien fideua baterako, ez da arrozakin moduan, bikoitza. Estaltzea bakarrik nahikoa izaten da. Hemen, 300 gramo ero geneuzkan horrena, orzo pastarena, eta bota dio, 400 litro erdi erolan salda gutxi gora bera. Gatza puntua orain probatu da, behin irakin duela hemen probatu da, gatz puntuan, ez moduz dauen. Eta, esan dagoa, labea 200 gradutara daukat, eta 8 minutu asko jota, 5 minutuan nik uste dut egin dago gara. Zeran dago, alutzi nahi probatzen. Bixi. Bixi? Bai, bixi. Osa, gazi? Bixi. Gazi, ez, bixi. Ur pixat. Bai, baina goxua, Bai, indarra dauka, Ez diot gatzi bota lehen.
Baina ez dietorren beste bota. Ez dakit ze pasau den hemendik. Salda, normalien salda erabili duzu da horrek karrato txokuak eta ondo dauz, baina kontuz ibili bida. Baina hor pilo bat erabili dut, Patri? Vale, a ver, hemen dea, gehiago. Tak, eta orain ingo duena da hori. Bueno, maionesa, ez digo maionesa dituko, Patri? Ez? Bueno, bai, maionesa bai, ez digo alioli ez digo dituko. Berez maionesa bada, emultsio bada. Aliolia ze ondo beratzen dan, fideuan. Arrozekin eta, fideuan da, nahi eta nahi esan nik uste. Olako plateretan beti atxegin. Hemen alko zinu nahi da, baltza. Baina, bagizu kozinatzea behar duela horrek, pixka. Bueno, orduan ez ebez. Ebera biliko dugu gero beste errezetan batera. Lemonean txorieneko sukaldari agertu zen, gomendioak ematen, kozinatu inbar dela tinta, ez dala ona kozinatu gabe, eta gaur agertzen bana izor botatzen. Gordinean horrela... Etzan ondo egongo. Etzan ondo. Nahi baduzu horako alioli beltz bat eta hemen txorien behin baino gehixetan injoguna da, hau, berakatz beltzaken. Osa, ez da maonesa beltza geratzen, garetza gris kolorekua, baina, bai, mototza, da hartzitutako holan berakatz bat, eta goxo-goxua dau, holan regaliz zaporekoa eta. Bestela sartu da mikroen labean, sartzen duzu pixkate tinta mikroen labean, ur pixkatekin disolatuta, eta orduan ja kozinatuta gongo zen. Horrekin nien aldo. Bueno, gatza eta ekilore olioa, kasu honetan. Vale, finera. Eta zu zigur normalian, joeten zarenian nolan autokarabaniakin eta imaginatzeot asko jango zuela etxien, hau da, autokarabanien, baina gero, holan, ez dakit, kanpora gurozu, jatetxe batera joatia edo, zeitxe zu, holako, ez dakit, lista, ranking edo, zerrendan bat jarraitzu edo zelan aukeratzea itxuzu, horrek jatetxeak. Egia da, juten banaiz, herri batera ez duan ezagutzen, da hori sartzen naiz, ez? Da, holako, ez dakit, arrasateko jatetxe... Onenak, bilatzaian bertan. Bilatzaian sartzen zara, eta hor filtro bat iten, holan behiratzen dut. Ez dira, naiz holan itxu-itxuan horietan jateko. Ze, entzun duana, ez da nire esperientzia, baina entzun duana askotan batzutan, horre, ez dakit, zenbateko azpijokoak ero aldien, ero... Orduan, nik olako filtro bat jartzen dut, irakurtzen ditut ezberdinetan ze jartzen duen, eta, jatetxe bat 6-8 lekutan agertzen bada, esatea moduan ona dala, zerbait egatik izango da. Orduan, eta horrekin behitu, fideuakin, non izan zen, gandian ero asmatu gendun, eta justo zen fideua txapelduna, iasko txapeldunera joan ginen, eta jaken duen fideua bat, ikusgarria. Baina, bai, agertzen zen toki askotan bere izena on bezala, orduan hor asmatu den. Eske, horrek arriskutsua di, ez? Horrek zerrendak, lehiaketak eta sarixak eta ze alde batetik jendia itxu jaten da horreitara eta azkenean baztertze itxuzu beste jatetxe oso on batzuk ez dira, igual, ez da lehiaketan txerto geratu dinak, ez dira aurkezten bez. Hori da. Orduan, horatan de, hori, badau, egisa da, holan, ez dakit, adibide bezala edo gida buru bezala ondo dauzela, baina ardatz bakar moduan hartzen badozu, hori bai arriskutsua da, ez? Eta gero zigorrak esan da, askotan, ontxe dauz lehiaketak, barra, pintxo lehiaketak, tortilla lehiaketak, kroketa lehiaketak, dananak, eta, asko ez dira hononak izango, nik bakit esperientziaz, zenik Bilbon urtietan indoldan turismoan pintxo tabernetan eta onenak, edo nik ezagutzen ditudan onenak, ez dira horrek lehiaketara aurkezten bez. Ez daukien necesidade hori, publizidadian dako edo, esaten dago ez, baki gu ondo itxen dugula. Orduan, irakurtzen duzuenean, Bilboko pintxorik onena, leku honetan dau. Aurkeztu dienetatik bai bentzen. Eta horbe gertatzen dana batzutan, lehiaketetan gaur egun eskatzen da, gero arautegian, zuk aurkezten duzun pintxoak, gero 3 hilabetetan zure barran egon behar dala, zuk batzuk hor, egon zan momentu bat, egiten zituztela pintxo batzuk oso komplexuak, goi mailako sukaldaritza, baina gero pintxo hori ez zegoen beraien barran. Orduan, faltzua da, egin duzu ezuek, pintxo bat lehiaketa ontarako, baina hori, 4 pertsona jateko momentuan. Hau behar da, zuek hori, taberna barra lepo daukazuenean, berai ateratzeko pintxo bat, eta hori arauen artean badago, ez? Zer batzu, lehen hori iristen zen, nitrogenoa zeukaten lastak izan. Eta gero barra da joan da gilda bat. Ostra, Madrien baduzu batean kobratu ziguten gildak? 4,50 €. 4 euro gilda batek.
Kopa 8 euro. Ikusi izan ditut, bai. Krunk, oliba bat, pipermi bat, eta antxoa ona izan, eta gaina, ekilore oleak inatea zidaten, eta hotza. En fin. Fundamentu behakik. 2 minutu, falta zizki horri, hau mauka batean jarriko, gero lan polipolitia jartzeko, eta listo, jatia besterik ezaigu galta, baina hori bai, gogoratu. Hemen gamba dauzkat, oin bitu, gatza botako diet, pixkat, eta hauen hastiko ditut, eta gero gordinek jarriko ditut gure fideuaren gainean. Txikia dira, gamba txikia, gambatxoak. Hauek, gero bere beroarekin bakarrik egingo dira. Ez dira ongo pasata, ez, puntu bat izango dute, eta hori nahi dut. Orduen, izien dezagun pixkat, gero hauek gainean jarri, eta 2 minututara sartuko da. Zelako itxura. Bere beroarekin bakarrik, 2 minutuan, eginda. Bueno, esan dakoa, lauean izan dugu gure orzo fideua, eta orain, kanporatara jarri izkigu hor otarreinskak. Tau, sabreskakin? Sabreskakin oko jarakin? Ni hau koiarakin jatekoa naiz gehiago, Patri? Bai. Baina, bueno. Kasu ingotzuk? Nahi duzuna, Nik beti txetzu kasu. Eskerrik asko, Beriteli. Batzutan ez? Baina hori da, baina bestela beti. Nire etxean Holanda, nire zeme holako lan itxen dira. Beti kasu, baina batzutan, ez. Eta hemen daukazue, txoko eta gamba fideua orzo pastarekin. Beriteli. Hemen dikango, horrik. Egingo bezala. Kain politxa daupena ematen da. Baina hortako da. Hortako da, Gero Pinteresten agertzeko argazkia. Bakizu Pinteresten naizela esatzen inoiz, ez dakiz zertan hori. Gero asatuko. Eta segatxik esan duzua. Ez dakit, otu zaize, askotan, bakit argazkia dartzen dira. Zare sozial bada, politxa. Oso goxua, benetan. Etxi dugu gatza, Ondo, puntuan. Baina, bueno, esan dakoa, zerba batzuek ondoren, fenomeno doaz. Hori da, gatza jetxo zagu berua. Hori zinezkoa. Eta ontxe, bero gehi xauz, pikante aldera goiaz. Azelga, kurria. Ba, bueno, botatzen bazinuten faltan astelen veganoak, hementxe bueltan, astelenak ez, baina errezta veganoak bai, eta horretarako, kurria, kurria egin jogu, oiaskoana, egin jogu azaloriana, nik uste bai egin jogula, da, bueno, hainbat desberdin, baina gaurkoan dauzkau zerbak. Hementxe hortuan dauzkauna, gainera txorieneko hortukoak, beraz, kilometro zerokoak, eta errezeta, holaxe. Lehengo, tipula eta piper gorrixa erregoziko dugu. Gero, berakatza eta jengibria gehitxu eta beste minutu pare batean zuestitu. Jarraian espezia gehitxu, tomatiakin batera, azkenik patata, kokosnia eta ura bota eta 15 minutuan zu ertainean. Bitxartian zerba horri mameak zatitu eta garbitxu. Kasolan jarri gixatuakin batera eta beste 5-8 minutuan kosinoko. Beraz, az gaitezen. Ondo. Eta bai, azkenean kurri danek daukie hori aman komunian. Egisa da, oinarrixan nahiko antzerakoa dela eta beti izaten die orako barazki batzuk, espezia batzukin, ez? Kasunetan, kokoa, kurria. Kurria batzuk bai kurkuma botatze otzie, jengibre hautsa, eta olakoa guk jengibre hautsa, biharrean freskoa botako zau, eta momentuz zuestitzen jarriko dugu, bai tipula, bai piper gorria. Oso, ondo. Bueno, hemen aipatu duzuna, ez? Iaz badakizue gure jarraitzei esatenak egun bat geneukan astean, hori, errezeta veganoak ero barazki jaleak egiteko, ez ziren beti veganoak, batzutan, zeukaten esne ero esneen bat, ero olako animali jatorriko, arrautzak eta esneak erabiltzen dituen. Baina gaur ez daukagu atal hori, oingo denboraldi honetan, baina hainbat eta hainbat errezeta inditugu veganoak direla, Orduan, nahitan gure liburu errezeta liburuetan badaude pila bat errezeta barazki jaleen dako aproposadara dienak, eta gaur ez daukagu atal hori, baina ala ere jarraitzen dugu errezeta barazki jaleak egiten. Gaur, tomatea erabili behar duzun honetan, guke urtero
tomatea konserban egiten dugu, potoan, baina egiten dugu tomate birrindua, ez du egiten hauek bezala, aleka ero, eta aleka egitea be, bueno, errezagoa da konserban egitea, betikoa birrindutakoa, ze hau, azkenean egin behar duzu, galdarrestatu lehengo, hartzen duzu lehengo, eta behin, bueno, konserba guztiak egiteko potoak esterilizatu egin behar dira. 20 minutu ero, urri irakinetan, tapak baita ere, hor komeni da, gero hartu, lehortzen utzi, eta gero, bueno, bain bar baituzue osorik, tomateak osorik bar baituzue, galdarrestatu egin behar dira. Hau da, jarriko dugu lapiko bat urberoarekin, gurutze bat atzean azalean, segundu batzuk, 30 segundu ero sartu, zuritu, eta gero ja osorik behin zurituta pototan sartuko genituke. Pototan sartu, eta bakizu, beti gainean tartetxo bat utzi behar da, gero, itxi, batzuk botatzen diote, nik, bueno, gure etxean inoz ezaio bota, baina nik irakurri dut, batzuk botatzen diotela limoizukua, ero ospina. Hori, tomatien kontserbai? Tomate kontserbai. Gure etxean inoiz ez. Eta gure etxean esan dugu, eta hori gero ordu erdiz, 30 minutuz berriro urrirakinetan sartu, eta badauzkazue, tomateak, honek potokoak izango zienak, konserbat. Ze badauka berez azidotasuna tomateak orduan, geixau sartzea be? pH-a horre, izan da, pH-a jeisteko ero egiten dala, erabiltzen dala, baina, bueno, gu gurean esan dugu, gu gure etxean egiten dugunak, tomateak zuritu gabe, hartu, kras, ataletan moztu, Bai. eta ero, frijitu egiten du, hartu, frijitu, ahora kasuelan eukiten dugu, gero hori, birrindu, ero, pasatu, gaina, pure pasagaiutik, eta gero, pototan sartu, olio geruza bat gainean, itxi, eta goize, berdina, bueno, trapu batzuekin ero inguratuta, urrirakinetan, 30 minutuz ero eukin, eta listo. Eta horrekin, bueno, urte guztirako, tomate birrindua daukagu, ez da berdina, tomate birrindua, ero tomate frijitua o tomate saltza esaten dena. Gero tomate hori erabiliko genuke, bueno, birrindutakoa, kipularre gozi, batzu piper berdea botatzea, zenaria, baratxuria nahi duzuna, gero tomatea bota, birrindu, eta hori izango zen, tomate saltza. Osa, oinarri bezala azkenean, gero, gure tomate saltza itxeko. Hori da, baina osorik, gure etxean inoiz ez dut ikusinik osorik egiten. Badakit egiten dela, baina gure etxean, mintzat, ez dago ohiturak, eta inguruan ez da ere. Bai, eta gero hemen, kasu honetan, tomatia aldozue bota, zigorreik bota dagoen bezala, freskoa eta birrinduta, birrindutakoa, nik osua, baina guro zuena. Tomate saltzak, zapore gehiago gehitxuko zan, baina, bueno, ez da bier, hemen ja erregosten gabiz. Hori, ez, tipula, piperra, berakatza, jengibrea, berez, bueno, tomate saltza bat bai, baina izango da nahiko potentia. Ja, kurria izan da, jengibrea izan da, eta koko esnea gure egunerokotasunetik ataraita. Hori da, gautxe ikusiko usaiak hemen, txorineko sukaldean altzatzen, zein botago kurria, eta batean jengibria usaina joan ingo da, eta gertuko da beste bat apurtxo bat gozu haua, pikante txu haua, baita. Bueno, espeziatu haua. Eta azkenean, bueno, zerbak itxeko beste modu bat, ez? Ze horrek gure hortuan baitxugu hilabetietan eta hilabetietan. Kurrian ostian, tomatia. Tomatean ostian, patatak. Eta koko esnea, eta gero bukaeran ja, izango da gure zerbak patatekin, betikoa, baina ikutu bereziarekin, azkenean, holako, erregositako plater bat izango da, eta hau berdina inaldugu zerbak beharrean, errezeta berdina inalko genuke haragide batekin, oi asko izterrak hartu, ezur gabe moztu, txerrikiarekin, eltzekari bada azkenean. Eta horregatxik asko, kurriak izaten dira nahiko berdinak, ez? Batzuk igual, koko esnea biharrian botatotzie esne gaina oiogurra, beste batzuk martorrixa bai edo ez, baina oinarrixa beti. Tipula, kurria, eta esnekin bat, eta tomatia, hoi beti dago. Bueno, Bitali, gaur, azarroko eta bat, bai segundan? Norbaitzen urte betetzia? Ez. Telebistaren munduko eguna, badauka, bakizultan emate zaiola eguna, guk, telebistan ere egun hori badao, eta azaroko eta 1986tik dagoen egun bat, eta, gara haietan, telebistak gure egunerokotasunean gaur egun duena baino indar gehiago zeukan. Nik uste dut, jendean un batzen zan telebistaren inguruan, hasieran irratiaren inguruan izan zan, gero telebistaren inguruan,
Eta oin da, bakoitza bere mobilarekin. Holan, denborak aldatzen doaz. Horrela da, tamalez, ez? Internetek ero ez dakit zareak dana kendu indigu. Eta, bueno, bai, egun hori badao, eta, bueno, zer esango dizugu, ez? 1982 daukagu Euskal Telebista, hor gaude lanean, aldun hobekien egiten, zuei entretenitzeko eta zuek hor egunero hor izateko. Eta, bueno, orduan gaurkoa, ospatzeko. Gure eguna, beraz. Egun bat, ospatzeko. Gainera, bueno, telebista, esan duana, asko aldatu da gaur egundik, lehen, bueno, guk ezagutu du, bi kate izatetik, eta altzatu behar zinela botoiari kate saldatzeko. Umia behar zinen bat ez be? Mandua izatera, hori gure txian gaina klasiko bat zen. Aita, non dago mandue? Astuen onduen, kortan. Beti, erantzun hori oso tipiko zen, bai, gure txian askotan esaten. Eta gero, gaur egun ja, telebista era bat aldatu da, ez? Gaur egun, jendeak nahi eren ikusten dut. Azkenean telebista nahi duenean, ez du zuzetan egon behar ez da, zazpiretan azten da, niri gehien gustatzen zainan saioa, zazpiretan anero, 12 txorienetan egon behar naiz. Ez, orain, joten zara etxera, eta bueno, batzuk orain di badauzkate lehenko telebista zarrak, eta hori ez daukate, ez dute hori, baina bestela, gaur egun telebista berri guztiek, aukera dago, zu nahi duzun saioa, zu nahi duzun orduan, ikusteko, errezeta batekin ez zara geratu gauza nola itezuen, atzera bota, ikusi nola... Modernidadeak. Bai, ikusi nola, ze pausu egin duen, bale, tak, apuntatu egiten du, patatak kraskatzen ari da, pla. Jarraitu ikusten saioa, gelditu saioa, ze deitu indizu zure aizpak ez da gizar komentatzeko, orduan, aizparekin zauden bitartean geldituta daukazu telebista. Eta gero iragarkixak hartzen dienean. Aurrerantza botatzen duzu. Orduan, asko aldatu da, gero badaukagu, eten badakizu dauzkagu, ez? Kate ezberdinak, aurrei begira dauzkagu, gero, sarean ere badaukagu, primeran ere sortu dugu. Eta, esan dagoa, telebista ja, ez dala lehengoa, guk espero du zuei, bintzak gure saioarekin saiatzen gazuei entretenitzen, bere funtzioa hori da, eta, zaten zuen apatrika urte askoan. Hori da, eta gu gainera hemen entretenitzen da, elikatzen be bai, edo saiatzen gara bintzak gure eta lantaldiai janarixa emoten. Hemen patatak kraskatu ditugu, azken aldixan gure txistean bezala ama erara, hau da holan kraskatu, eta hemen botako ditut, behitu. 400 mililitro koko esne, hau da, lata batian etortzen dana, eta gero latia bera busti, hau da, bete urez, eta hori bebet, askotan geratzen da ura biedogu, eta askotan latien eta geratzen die hori koko esne satitxuak. Baina, barazki salda bat izan ezkero ere, balioko, barazki salda batekin bebai, askoz bezaporetxua geratuko zan, berez, barrura, eta hau aukiko gontxe. Holan, zu ertainien jarriko, eta 15 minutuan. Gero, sartuko ditugu zerbak. Behitu, zerbak, joango naz bat mosten ikus dezazuen. Hau, bakarik zerba horri mamixak erabiliko ditugu, ostuak beste errezetan baten dako, lako krema baten dako, edo, eta moztuko ditugu Ataletan. Eta hau gero izango da, 15 minutu itxen da benean patatek. Hau gehitu, 5-8 minutu gore ikusten joan, eta zerbitzauko martorrea purtsu bat egin. Plo. Ze usaina. Eta ze berua. Bai. Ostra, hau, negurako gainera, nahi dut esan, errezeta hau, berotzen duen horietakoa da. Bakizu saldak eta olakoak ondo etortzen dira, berotu egiten gaituztela, baina gainera, kurria, jengibrea, horre guzti horre, ostra. Bai, bada pixotxua. Eta hau, arroz apurtxo batekin noan zerbitatzen bozu. Arroz txuri batekin, geratuko gatzu, plater oso bat, hor patatia mokadutxokoa. Bai, mokadukoa hori. Ataltxo bat. Hori da. Bueno, hemen txe, jarriko zau martorrixa behitxu, bakitzu txikituta biharrian, jarriko bakarrik, hola esa, apurtxo bat. Holan bere, eurak bere esan pila batekin atatzen dauen. Bez, holan, eta holan, ez jako nahi gustaten? Bueno, gure gustatzen zaigu. Orduan, Patrik, horren best, lantaldeak, alesek esan dizu, zerbak, eta non da urde espikoa. Eta gazta? Holan, eta orduan, ze espero duzu gantik. Bueno, hemen txe gure zerba kurria.
Gu bai, gustora jango duguna. Gu bai, noski. Hondik handakot nik, hausapai apurtxo bat erreta orzoana, Ba, gizu azkenean aleske jatu indala, ez? Maionesa gatik. Maionesa gatik. Azkenean baltza inbizinun. Bai, baltza, modu guztietan, zerbaitea gatik. A ver, alesetan jaten da, baina maionesa zaio horren beste... Oso fina, oso goxua. Fin-fina eta baraskixa jateko, holan, modu berezi bat, berua, eta hori, pixar, barikua. Astia bukatzen etorriko gara ona... Ostra, asteburuko errezetakin. Bihar ere, nahi, baina bainero bai, etorri bihar txorienera. Ze ba? Ze magia ingo du txoriene. Benetan, bihar magia ingo du gurean. Zuk, ez? Nik ere. Nik ez. Baina etorri zaitxez. Baina, benetan. Ondo izan, da bihar arte laguno.